Neskamutilak logelarako bidean jarri ziren, baina haizea despistatuta geratu zen, txantxangorriak entzuten. Eta halako batean, Mikel agertu zen bere ondora. Eta bitartean, nesken logelan, eta mutilak beraien logelan, bakoitzak bere ohea hartu eta urduritasuna jota, etzanda, argiak itzali ziren eta basakabiko lehen gaua hasi zen. Igerilekuan topo egin zuten Mikelek eta haizeak.
Gosaltzera. Haizea berandu iritsi zen gosaltzera. Berandu? Eta ilea belai eginda, busti-busti. Nuni bilizara. Mate. Zu sekretu bat ezkutatzen duzu. Bai. Bat ezagutu dute. Bai. Nire kontatuko. Ja, goean ezkutu barata. Eta orduan hurbildu zen Gari Urkorekin batera. Eta ea ze kontatu zieten bi hauek. Kontatuko nahi zuen pasako biko sekretu. Bai, lehen zorkinak izizien pasako lehen eta dozpera hartuta dauden urazpian. Eta teratzen dira jarri bete. Eta ez da jarri. Bia! Klasera. Denak klasera abiatu ziren korrika, gelaren bila, kezkatuta, denak ez. Markel eta Jontxu antxe beratu ziren gosarita. Andereño irati, bere lehen klasea ematera sartu zen neskamutilen aurrean. Urduri. Proposamen moldoa entzun behar izan zuen Andereñoak eta azkenean, asper egin da. Nahikoa da! Bakarriko dugu. Eta horrela, urduri baino urduriago, utzi zuen Andereñoak bere lehenengo eskola klasea. Tintanton, gauean, gaueko 10:00, deno, sotora. Marrak ere. Bila, nabako basean, bere arma tiro, pum!
Eta sustoa pasa ezin da. Dena logelarantz berriro. Bueno, denak ez. Jontxu eta Markel. Bi hurrikeritan gelditu ziren orain ere sotoan. Dantza gutxi, oraindik beraientzat. Vida iga Boga será Soy Lehen aldia zigortzen nautela. Relaz, joitzu dadaren igualdia. Ez zen oso lasai joan mutila, baina joan zen ora. Eta ere, sustoa pasatzeko ur pixka baten premian zegoen. Eta nogelarako bidean sukaldetik pasatzen. Baina sukaldean sorpresatxo bat zeukan zaio. Zer susto. Kaixo, zera, ondo, tazu, Dena zerba beira, esan entzun, nola edu, bihotza, Trikitixea jantzatu nahiko nuke Errazoiarikako hausena Trikitixea dantzatu nahiko nuke, geure begirako batuz plazan. Maite dendurik nago ekaz Horen biguntzara konturatu Egunezko zortu dinauzu eta horren ziloan hartu. Zuozaren zarantzan eta nire Zapia. Mantenimenduko Mikelekin zeharo txora maitemindu zela aitortu zien. Are gehiago, hurrengo goizean hitzordua zeukala berarekin igerilekuan. Eta iritsi hurrengo goiza. Hasi ziren hizketan, neska mutilak, baina, Mikel seko gelditu zen. Bai gauza arraroa. Neskarek ez zirudien aurreko eguneko neska berdina. Eta halako batean, hor non azaldu zen, haizea igerilekuko iskina batetik. Goizea, kaixo. Zera Mikel. Ai, Zer gaur. orduantxe konturatu ziren eskamutilak nahasteaz. Bi neska desberdin ziren haiek. Hau, ura ustean Mikelena. Berak haizea maite zuen, eta Helene utzi egin beharko zuen, baina ez zen gauza erresa izango ura. Egunak aurrera zijoazen basakari. Eta eskamutilek egun handionaz eta igeri
euren lekuaz disfrutatzen zuten bitartean. Eo! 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 Neska mutilen errespetua bereganatzea. Hainbeste, baina hainbeste arazo zituen. Azkenean, bere lagun, Desi, youtuber ospetsua, gobidatzea erabaki baitzuen. Dena sinadura eskei hurbildu zitzaizkio, ura eromena. Ematen zuten eguna. ¡Nikita Trifonsi! ¿A dónde va? Batetik eta bestetik Mikelek azkenean indarrak bildu zituen eta iritsi zen Elenerekin hitz egiteko eguna ere.
erremediorik gabe, beraien artekoa bukatu zela entzun behar izan zuen Helenek. Ura zen disgustua, korrik aldez egin zuen neskak. Gauza asko ikasiko zituzten neskamutilek, hilabetea hartan zehar. Esate baterako, Elik eta Jontxuk ikasketa sakonak egin zituzten. Elik, Jontxuri irakatsi zion. Garrantzitsuena, ez zela gaiztoa izatea, gaizto papera egitea baizik. Eta aldi berean, Jontxuk beste gauza oso importante bat irakatsi zion Egiri. Taldean eta elkarrekin ibiltzea askoz hobea zela bakarka egotea baino. Guazen ensaiatzea legurekin. Begiratu nada? Etxi zaitez baikutik momentutxo batez, tartu lekuan dela guen artean. Begira iguzute hoi zuzen begitara, azalpen ugari zorezki guzuta. Zu hizkuntza bezala geurea, irrifartxu bat izan dugula maite. Dena! Begirateko bezala eta malkoak, bezuzkanko sentitzen dituzun horre. Horre maiteta! Begitara begira, bezuzkanko gaudela ezaiguzu. Begitara begira, bezuzkanko gaudela ezaiguzu. Atsegina izan zenik, dena ikasketa. Ezinbestean, Helene, Aizea eta Mikelen artekoa zenteratu zen. Sutan jarri zen, haserre bizitan, bere aizparekin.
Eta Mikel despatxura joan zen. Tok, tok, tok. Etorri, gure haizea gajoa, bazter guztietan, negar batean, negar eta negar bizi zen. Eta Helenek bere aizpa sufritzen ikusita, azkenean amore eman zuen. Ez dizuegu gehiago esango. Badakizue bukaeran zer gertatu zen? Berriz ere, komedia guztiaiek pasata, adiskide egin zirela denak. Denak. Eta gaur gu hemen bezalaxe, beraiek ere, etxekoen aurrean jarri ziren. Beraiek, basakamini eta udalekuei agur esateko. Eta guk, eta zuek ala nahi baldin badezue, Arantzazuko amari, hemendik 15 egunera arte, beste bat arte esateko. Abestia ezagutzen dezuen uste dut, Ez bestea. Hau ezagutzen dezue, baina beste bat da. Entzun erneia zer da horre,